Hirian eta landa eremuan emakumeak elkarrekin ereiten izenburupean, bihar abenduak 15 eta abenduaren 16an igandearekin topaketa internazionalak burutuko dira Iruñean. Gaia jorratuko dute, baina gehiago jakin nahi baldin baduzue, oraintxe bertan ni baino asko zobe azaldu egingo du Maialen Txantrek, Mugarik Gabe Fundaziotik. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ta ongi etorri berriro ere. Mila esker. Orduan, konta iguzu, zertan datzan topaketa hau, edo topaketa hauek? Antolatu ditugun topaketa hauek gehien bat dire feminismo baserritar eta herrikoiari buruz, pixko bat kontzeptu hau zertan datzan ezagutzeko edo, eta gure asmoa edo gustatuko litzaigukena da, pixko bat hiri eremuko edo eremu urbanoko emakumeak eta mugimendu feminista gehien bat, eta landa eremuko emakumeak eta emakume ekoizleak elkartzea, eta gure artean elkar ezagutzea, hitz egitea, eta elkarbanatzen ditugun gauzak ezagutu eta ezagutzen ez ditugunak pixko bat partekatzea. Eta zergatik emakumeak ikusten dira hor ere desberdintasuna dagoela, konta iguzu? Gu Mugarik Gaberen lan hildoetako bat da feminismoa da, orduan gehienetan emakumeen eskubideen inguruan eta lan egiten dugu. Eta azken urteetan dexente landu dugu elikadura burujabetzaren gaia ere bai, orduan topaketa hau ikusten dugu bi alderdi horiek uztartzeko modu bat bezala. Eta nori zuzendutako jardunaldiak dira? Printzipioz emakumei zuzenduta dago, bai hiriko edo Iruñeko emakumei, gehien bat mugimendu feministan ibiltzen direnei, horiekin dugulako harreman handiena, baina edozein emakumeri zabaldua dago, eta baitare herrietako edo landa eremuko emakumeei. Ez horregatik egingo du ere bai larun batean Iruñen, baina igandean joango gara Egozkuera Nue Bailarara. Eta gizonek etorri nahi izan ezkero ere, larun batean topaketak bi parte izango ditu, goizean izango dire gehiago ponentzia batzuk eta mahai inguru bat, eta arratsaldean parte hartzaile guztiek lan egingo dugu taldeka dinamika batzuen bidez. Orduan arratsaldeko dinamikak bai prestatuak daude emakumeen bizipenetatik lantzeko, minon goizeko mahai inguru horiek entzun nahi izan ez gero gizonen batek irekia dago baita ere. Bai, berdintasuna guztien artean eraiki behar delako, ez? Bai, eta gaia interesgarria delako, bai emakumeentzat eta bai gizonezkoentzat ere bai. Eta helburuak aipatu egin dituzu batzuk hori burujabetzaren, konta iguzuzuk zeintzuk diren? Helburua gehien bat aipatu bezala da landa eremuko eta hiri eremuko emakumeen arteko elkar ezagutza. Orduan, Latinoamerikan landu dute feminismo baserritar eta herrikoia deitzen duten kontzeptua, eta interesgarria iruditzen zaigu kontzeptu hori zabaltzea edo konpartitzea bai landa eremuan eta bai hirian mugimendu feministaren bueltan ibiltzen den jendeakin. Orduan, pixko bat kontzeptu hori aitzaki hartuta edo antolatu ditugu topaketa hauek. Aipatu dugu nazioarteko topaketak direla, parte-hartzaileak munduko leku ezberdinetatik datoztelako, ez da? Bai, nazioartekoa deitu diogu, etorriko da Brasiletik Movimiento de Mujeres Camponesas taldeko kide bat, Cleide da Rocha Silva, eta berak esplikatuko digu ongi feminismo baserritar eta herrikoia zer den. Gero Madriletik etorriko da Carmen Crespo, gehiago ekonomia feminista eta zaintzen krisiari buruz hitz egiteko, eta gero mahai inguruan egongo dire Galiziako sindikato labregoko kide bat, sindikatu honek antolatu du duela hilabete pare bat landa eremuko LGTBIQ komunitatearen topaketa bat, orduan han landutakoa kontatzera. Etorriko da Almeriako bertzekide bat ere bai, Espainiar estatu mailako sindikatuen erabaki gunetan edo karguak dituena, eta pixko bat maila horietan emakume izateak zer suposatzen duen kontatzeko.
Eta, bueno, Nafarroako ekoizle bat, Artzai bat eta ekoizle bat ere bai egongo dire, pixkot bertako ikuspegia kontatzeko. Orduan, landa eremua eta hiria batzen dira, baina baita mundu osoa, esan daiteke. Bai, hori da. Bueno, aintzitzait aipatzea, mai inguruan egongo dela emakumeen mundu martxako kide bat ere bai. Bueno, gehiago hiri eremuko mugimendu feministak edo orain arte hurbilago sentitu dugun mugimendu feministak dituen planteamentua kontatuz. Eta munduko leku horiekin konparatuz, zenolako egoera du Nafarroak? Bueno, nik uste egoera nahiko antzekoa dela mundu guztian, ez? Bueno, emakumeak sistema honen zapalkuntza gehiago jasaten dugula hori munduko parte guztietan antzekoa da. Eta landa eremuaren eta hiri eremuaren artean distantziak eta ez ezagutza gero eta handiagoa dela ere bai, nik uste mundu guztian pasatzen dela. Orduan, toki bakoitzan zehaztasun desberdinekin, baina nik uste gauza honitzetan koinzidituko dugula. Mugarik gabe taldetik etortzen zarela aipatu egin dugu, baina ez zarete antolatzaile bakarrak, ez? Ez, foro hau antolatu dugu Mugarik gabe Nafarroa, mundu bat eta IPES elkarteen artean. Ja badira 3 urte, hiruek elkarrekin Nafar gobernuak emate dituen diru laguntzekin proiektu bat garatzen dugula, eta beti elikadura burujabetza eta emakumeen eskubideen gaiak landuz, 3. urtea da elkarrekin lan egiten dugula. Eta konkretuki ekitaldi hauei dagokienez, momentutan erabaki zenuten edo nola sortu zen ideia? Ideiakin hasi ginen udaberrian, maiatza ekaina aldean, eta antolakuntzan lanean iraiatik aurrera. Eta elkarlana orduan elkarrekin ezagutzen zaretenez eta bar, Bai, hori da, alde batetik 3 elkarte hauen artean lan egin dugu, eta gero aurreko urteetan egin dugun lanaren bidez badugu harreman dezente landa eremuko emakumeekin, orduan denbora guztian beraiekin harremanetan egon gara, Iruña herriko mugimendu feministakin ere harremanak baditugu, eta denbora guztian gure ideiak eta planteamenduak jende gehiagokin konpartitu ditugu. Eta hirurek hori feminismoa eta elikaduran burujabetza lantzen dutela aipatu egin duzu, baina bakoitzak modu ezberdin batetan edo nola deskribatuko zenuka adibidez Mugarik gabek egiten duen eginkizuna? Mugarik gabe Nafarroa izatez kooperaziorako ONG bat da, orduan lantzen ditugu kooperazioko proiektuak Latinoamerikako lauzpabost herrirekin bertan dauden elkarte batzukin dugun harremanaren bidez, eta gero hemen Nafarroan egiten duguna da gehien bat sentsibilizazio lana, bai hango gure kide kontatzen digutenaren inguruan, eta baita ere gure lan ardatzak diren gaien inguruan. Eta sentsibilizazio kanpaina horrekin ze nolako erreakzioa ikusten duzu edo somatzen duzu gizartean lortzen da hori, sentsibilizazio hori? Bai, nik uste dut, bai, azkenean gauzak antolatzen dituzunean jendea hurbiltzen da eta interesa agertzen du, ez? Normalean antolatzen ditugu edo hitzaldiak, edo dokumentalak, edo erakusketak, eta jendeak badu interesa eta galdetzen du, eta hurbiltzen zaigu jendea gurekin parte hartu nahi duna, gauzak antolatzen, edo lantzen ditugun gaiak interesatzen zaizkionak. Orduan, nik uste azkenean gai batzuk badire guztioi ukitzen digutenak, ez? Eta, interesa pizten dutenak. Hainbat dokumental dituzue Vimeon eta nahiko interesgarriak. Bai, badute bizpairu dokumental, bai. Bilatuz gero Mugarik gabe Nafarroa agertzen dire. Eta nahiko ongi eginak gainera ere, teknikoki gaia interesgarria izateaz gain, bai, oso politak ikusteko eta gaia bai, interesantea, gomendagarriak. Eskerrik asko. Bai, orduan antolakuntza esan duzu, elkarlanean ibili zaretela hori 3 erakundek eta ongi, eta zenolako egitaragua prestatu duzu, epatu egin duzu dagoeneko? Bai, hori da, egitaragua izango da 2 egunetakoa, bihar larunbata egun guztia eta igande goitza.
Orduan bihar egongo gara Mendillorrin, Antzara espazioan. Antzara espazio ere bai, bueno, pixkat Mendillorri auzoak kudeatzen duen espazio bat da, orduan bueno, pues baude hango voluntario batzuk laguntzen ari digutenak antolakuntzan, eta bihar ere lagunduko digutenak eguneko martxa ongi joan dadin, eta bueno, pues hori eskertzekoa da ere, beti jendeakin lan egitea eta jendea prest egotea, bueno, holako iniziatibetan parte hartzeko, orduan, bueno, eskerrak eman. Eta hori bihar goizean lehenengo egonen dire bi hitzaldi nagusi edo, Brasiletik datorren Ed Kleiderena feminismo baserritarretarriko jaren inguruan, eta gero Madriletik etorriko den Carmen Cresporena ekonomia feminista eta zaintzen krisiaren inguruan. Gero egongo da hola kaferako edo gozarirako tartetxo bat, eta horren ondotik esperientzien maila, hori, Leitzatik etorriko da Gotzone Sestorain, ekoizlea eta gaztagilea eta bueno, elikadura burujabetzan inguruan aktivista, emakumeen mundu martxatik etorriko da Saioa Iraola, sindikato Labregotik, Galiziatik Maria Ferreira, eta gero Almeriatik, Andaluziatik Inmaculada Idañez. Eta segurazki etorriko dire ere bai etxaldeko emakumeen ordezkari batzuk, bueno, pixko bat emakumeak elkarlanean edo egiten duten lanari buruz hitz egiteko. Eta gero egongo da tartetxo bat bazkariarentzat pintxo batzukin eta, bueno, pixkot janaria eta elikatzea ere garrantzitsua delako. Eta arratsaldean prestatu ditugu dinamika batzuk eta, bueno, banatuko gara parte hartzaile guztiak taldeka eta egongo dire dinamizatzaile batzuk goizean teorian edo ikusi ditugun lan horiek bakoitzak nola bizi ditun hausnartzeko. Eta gero igandean ja ingo dugu irteera bat Egozkuera, Anue Baiarara, Marta da bertan bizi den artzai eta gaztagile bat, eta bere esperientzia ezagutzera. Eta nola espero duzue ateratzea topaketa horietatik publikoa? Sarea sortuz ez alde batetik, esan duzulako elkarrekin ezagutuz eta bar? Bai, egiarran konten gaude jende deixente apuntatu delako, espero genuna baino gehiago. Orduan, bueno, pentsatzen dut hori erakusgarri dela gaiak interesa piztu dula, orduan alde hortatik agiz konten. Eta, bueno, pentsatzen dut espazio deixente dagonez elkarren ezagutzeko eta ideia konpartitzeko eta ideia berriak sortzeko, bueno, aukera polita izaten aldela gehien bat elkar ezagutzeko eta kontaktuak iteko eta hemendik aurrera sortzen aldiren gauzetan, burutan izateko toki desberdinetan dagoen jendea. Orduan, apuntatzeko epea dagoeneko itxita dago edo konta iguzu? Bai, apuntatzeko epea berez itxita dago astelenean itxi zen, jakin nahi genulako gutxi gora bera zenbat jende izango ginen, hori iganderako autobusa hartzeko eta eguerdirako pintxotarako eta gauza horiek kontutan hartzeko. Baina norbaitek interesa izanez gero eta bihar Mendillorrira etorriz gero, ateak irekiak daude interesadun denentzat. Horretarako apuntatzeko, norbait joan nahi baldin badu orduan gerturatu daiteke baina? Bai. Bihar goizeko 9:30 10 aldera, 9:30 irekiko dugu, pixkot etortzen den jendeari ongi etorria emateko eta 10:00 ja espero dut puntual hasiko garela. Eta informazio gehiagorako nora jo dezakegu? Mugarik gabe Nafarroaren Facebookean aurkitu daiteke, Mundu Baten webgunean ere topaketaren izena jarriz gero aurkitu daiteke. Eta gaur arratsaldean Mendillorrin egongo gara gauzak prestatzen eta bihar egun guztian ere bai. Bikain, oso ongi, orduan sartuko gara, hori xehetasunen bat kontsultatu nahi baldin badugu egitarauarena aipatu egin duzuna edo eta bai, gerturatuko gara orduan. Bale, ederki, mila esker. Bai, zuri, gero arte. Aio.
Hau da guztia gaurkoz eta aste honi dagokionez, beraz, orain asteburuaz disfrutatu eta astelehenera arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.